Ne mendea? Kasio indar! Barkatua! Ke majo atiri gero, zela bezal. Ondo, barkatua! Erregalo txikiat ekarri zeu, surtidoko etara. Bi pisotakoa ekarri deu, eh? Aia, eta goia, goia! Hau zuzenean ezin daian, eh? Ongi etorri nire bordara. Bilbordian gauz, eh? Klaro, Bilbokoa nabaitu da dila ezta. Aizu inak, bizarro izarzu baino moztu beharo. Amak esan da horrela jaio nintzen eta ez. Batzuk eta epurditik jaiotzen dira, ni bizarretik eta atara eta ba. Inaki antigue da, zenbat urte azkazu? Hirurogei bat urte izango dituzu, zuk igual? Bizarri moztuko bat zenu asko zeka hauzeko emango zenuke, era? Bai, baina orduan enintzatek antigue daz izango. Inaki duen! Juventu rebelde, Kuban. Zemo zean Madrilean. Otxiak eta asko. Kotxe asko horrezta. Nik esango nuke niretzat behintzat irugarren gerradoko zerbait edo izan delango esperientzia. Baina zu erregiekin ez zinean egon, ez da? Azkenia Xabier Mikel joan zen. Errekondo! Bai, bera, bazeuka latura urdangarinekin eta bakizu kirolen bide. Esko minak emezkizu errekondoi, tostadak errekondo beti janditut nik, integrales. Bai, ez, eta dituko gola hilaurok egingo dugu minadina eta kuetara eta surtido banatu. Parlamentuko lehoiak, zean, koskailo falta omen ditu, ez omen dazka? Bai, ez. Baina Xabier Mikel izango diot. Hore, jakin gau. Zenik ez dokataz morir berri joateko, esan duzu, begiratu haber gertutik eta. Kamelu gana ere zeinak egin. Parlamentu asartzeko eta ze eite aldizu, revizion mendikaik edo horrela. Independentista garenok eta motibo asko dozkaguan, zea ez, berotzeko, horti dator gero beroketa global eta esaten dena, bat ikasten da. Oain, gaurko galdera. Bai. Datorren lagun baten derbia zeinek irabazi behar du inaki? Futbolaz ari zera? Bai, futbolaz ari. Bitu, nik besterik ezpadukat egun horretan, ordu horretan egiteko, igual azkenean ikusi egiten dut. Aukerarik ezpanu ere ikusteko, lasai-lasai oheratuko nintzateke. Gol gehien, legalak, ez zilegiak, legalak. Zartzen dituena, hoxe irabazi dezala. Aleti bada, igual apur bat obeto ez, baina ez zaulan. Bal daukazu euro bat suelto. Horra ikien aigea. Hori gero grabazioan eduzu esate hori moztuko, eh? Ez, tasmatze bat zu? Moztuko dugu, gero, inekia, kasmatze bat, gero ditu jose, produzien. Berroita mar zentimo, eh? Bueno, berroita mar zentimo ekin nahi gara. Zer resulta da orduan? Ba... Bina. Ondo grabatu alde zebe hori? Bi eta bi. Diplomatikoa izatia zer dan, eh? Bina... Luzapenik ez badago, eh? Luzapena ez da, egongo? Segundo Donostiarra zenba denbora galtzen duten... Oa, nigo, taboneke! Ez da, eskaratu ba! Eta Javi Martínez engatik ema dizkigun, 40 milioi horiekin, zein behar deu? Zein Martínez, pastaz Martínez egua? Ez, kuetara. Martínez jokalaria! Hori da, zea, Alemaniara joan dena, Merkelekin eta joan dena. Javi Martínez! Haber, zuek atxua zaretenak eta egunean hobita labor du dana irakurtzeko, eskelak eta eskelak ez direnak. Zuek ez da, demoraik egunean. Reportera gehalako, inaki. Profesionalak gehalako eta informatuta, eta hori. Ez dut uste ni urrutian nire eritziaren zain egongo deni, baina nik ondo ikusten dut dauden zuloak betetzea. Eta San Mames berri horretan egua agian ere, zorrere zulo bat badago eta egual hori ere betetzea.